Aurten, Irulegi Euskara taldeak, Aranguren Ibarreko elkarteak, argazki lehiaketa bat antolatu du. Bertan, argazki kamerarekin dugun abilezia erakutsi zitekeen, baita euskara noraino eraman dugun erakutsi ere. Lehiaketan, pasaden irailaren batera arte parte hartu zitekeen, eta sekulako parte hartzea egonda. 30 argazki baino gehiago aurkeztu dira. Lehenengo edizioaren irabazlea Gotzone Pastor izan da. Saharatik Pirinioetara Irulegirekin izena duen argazkiarekin. Hau Txej da, Saharako kanpamenduetatik etorri da uda gurekin pasatzeko asmoz. Atzean, Maladetako mendigunea ikusten da. Aneto eta guzti, Pirinioetako mendi garaienak dira. Txeji ikaragarri gustatu zitzaion elurra ukitzea. Argazki honi esker, Gotzonek 50 euroko balioa duen balea irabazi du, diska edo liburu denda batean erabili daitekeena. Datorren urtean, lehiaketaren 2. edizioa ospatuko da, beraz, hasi pentsatzen ze argazki aurkeztuko duzun. Zorionak Gotzoneri eta gainontzeko parte hartzaileei.